Lehenengo, hemen berrizen bertan horrek tailer guztiek eta emini aurretik, berrizetik bere jante asko Eibarrera joaten zan beharren. Eibarrera jute zan, hemen eskopetan egiten, baserri guztietan kasik, egote zan tailer txikitsue, ajustiek eta talaberuek eta holan egile bezan. Hemen baserri askotan egile bezan, eskopetak, Eibartik ikarte bezan, brutuen, da gero hemen mekanizau egile bezan. Bai. Da jente asko, gazte asko ikesi ben eskopetak egiten. Da gero dana itxil Eibarrera guzien fabrika hundiz dara. Eta Eibarrera trenean joaten ziren? Bai, Eibarrera trenean. Ze trenean Eibarrera emetik berrizetik, bai esne saltzaileak, bendejerak eta horredanak bere merkature joaten ziren, ezta? Bai, bierra jente asko. Alfarat, enpresa hundiz da jute ziren. Da eskopetak egiten bai, ze Eibarren eskopeta tailer asko duen. Bai. Da gero berta juteko ziren.